Jon Garmendia Txuria, egunon zuri? Egunon, zuei ere. Beraz, mundu berri bat guztiontzat, bizi pozak bigarren aldikotz urte astapen untan beraz lan berri bat plazaratu duela, hainbat elkarteren sustenguz, eta horien artean Super H elkartearen sustenguz. Txuria, zuk dituzu hitzak idatzi, zure ganat gintzirelarik bizi poza elkartekoak, zuk nola hartu zinuen proposamena? Hartu nuen biziki kontent, ze banekien beraiek egiten duten lanaren berri eta ze importanta den. Aitzinetik egin zutelako lan bat iaz, bilduz Euskal Herriko musikariak eta idazleak eta haiekin elkarraldi bat egin eta bakoitzak abesti edo bilduma bat, bideo bat, ipuinekin, kantuekin osatu beharra duten elkarteak laguntzeko, ez? Eta batez ere, kasu hontan aurrak, ez? Eri direnak eta ni pozez hartu nuen eta baiezkoa eman nien noski, eta jarri ginen lanean, eta hortarako, ni proposatu nien, bazela kantari bat, normalki gazteleraz kantatzen zuena, Espainian biziki ezaguna egiten ari zela, euskalduna zela, eta plazarra egingo zidala, arekin batera ere kantu bat egin, eta Super H elkartearentzat diru apur bat, edo laguntza maila bat, ez bakarrikan ekonomikoa, baizik eta gauza hauetan azken batean babesa ere badagoelako eta egin behar delako, ez. Hala sinisten dut nintzat. Beaz, aipatzen duzun kantaria Maren da, eta zuk pertsonalki ezautzen duzu? Bai, Maren, ezagutzen dut, biziki gaztea zen, orduan bazituen 16 bat urte uste dut, eta bera maite zuen gu aritzen garen musika taldea ez nebeltza dela, eta Xabi Solanorekin genuen diska bat Xabirena egiteko, eta nik hitzak idazten ari nintzelarik, eta bazen kantu bat, eta esan nuen, ezagutzen dut hor neska bat ikusi dut YouTube eta hortik eta biziki ongi kantatzen dut, eta berari proposatu genion gurekin parte hartzea besti hartan, eta biziki konten gelditu ginen, eta horrela ezagutu ginen elkar, ze bera egona zen Espainiako Operación Triunfo, deitzen den olako emankizun hori artisten eta gazten, hortik atera zen, eta biziki, zuen arrakasta handia, eta euskalduna da bera, eta biziki pozik berarekin, eta bai ezagutu, eta proposaturik baiezkoa ere eman zuen, eta raritu da, eta kontent. Beaz talde osatu eta kantua beraz idatzi duzula, parke bat deitzen da, Super H elkartearen alde egin duzun kantu bat, Super H elkartea ezagutzen zinuen ere? Bai, ezagutzen nuen, ze, hiek ni Urnietako Gipuzkoako baserri batean sortua naizan. Eta han inguruan aritzen dira hiek lanean aurrekin eta baziren voluntarioak eta horrelako elkarteetan egoten den, hainitz lan egiten duen jendea eta ezagunak nituen, eta nire ekarpen txikia ere egin nahi nuen haiekin, eta hortan eta bilduma hontan bete dute, eta bai ezagutzen ditut pertsonalki, eramaten dutenak, bai Almudena, Joseba, eta haien alaba lidea ditu da, kantuan, ipuinean, pixka bat mankizun hortan gurekin. Gai sentsiblia da, holako kantu baten idazteko, ze maneretan egin duzu edo? Bai, gai sentsiblia da, ez, azken batean eritasunak hor dira, ez, bizitza kolore arroxaz ikusten dugu, baina beltza ere badu eta gaitza da, ez. Eta gaitzak helduak harrapatzen gaituenean, bide bat egina badugula, ez dakit errestasun gehiago dugun ulertzeko, baina zaila da onartzea eta barruan izatea, ez da aurre egitea gaitza bati, ez. Hori dira nire ditzen dituan superpodereak dituzten jendeak, ez. Eta aurre gertatzen zaielarik, ez dakit, nire gehiago unkitzen hau horrek eta ze zaila izan behar duen, ez da, hala ere irrifar batekin aurrera egiten nola egiten duten ikustea ze ederra den hori, ez. Eta baita, parke bat nahi nuen, ze parke bat justuki, parke bat denok ezagutzen dugun hitz bat da, minbizia den bezala, ez, minbiziaren nazioarteko eguna gaur, barixe ez, minbizia bakigu denok zer den, ama ere, edo itxasoa, edo zin hizkuntzatan desberdin, baina esan nahia jakina da ez, eta nik nahi nuen, parke batera beti
aur gineralik joana gara, deno joan gara parke batera. Edozein munduko pertsonak ulertzen du zer den parke bat. Eta parke batean beti ongi izaten da pertsona, ez? Babestua, jolasean, ez dakit, siesta egiten, lo egiten, lasai egoten, maitasuna adierazten. Parke hori da, irudikatu nahi nuena, aurrak bizitzen jarraitu dezala, pozik eta alai, eta izan dezala babes hori eta goxotasuna, eta metaforikoki parke batek esan nahi duen ontasun guztia. Kantua entzunen dugu, Jon, mil esker zuri, ez dakit baduzunez beste zerbait gehitzeko? Jende animatzea, bizipozak atera duen bilduma hau ez, musika, irudiak, zinez, ni baina artista handiago eta oparoagoak topatuko ditu ere, eta pozgarri da, eta laguntzea ere alduenea da. Ni